Kaixo, Maggi naiz, Landetxako aurtengo kantinera. Lanetikan etxera junitan eta topotik jaitsita kuadrilla aurkitu nun, nere zai. Egun hortan zen zozketa eta bueno, egon ginen pixka denak zai. Eta bueno, alako batean deitu ziaten konpainiatik esan ez kantinera nintzela. Eta bueno, elkartera jun ginen eta hortxe konpainia zegoen, kapitaina, aurreko kantinerak lore xorta eman zidan, eta bueno, oso pozik egia esan. Bai izan zen pixkat, ai ama, baina bestalde oso pozik kriston gogoakin. Eta bueno, behin jakin da egia dela, osea, bazarela kantinera, kriston gogoak denakin azteko ja. Alardean badamak ezkit desfilatzen, bost, sei urte, ibili naiz Landetxan txiribitoarekin, ibili naiz bandan instrumentu desberdinekin, eta aurten buelta Landetxara eta beste paper batekin. Oso ezberdina da Alardea behin kantinera izan da, ze dena hasten da askoz lehenago, azkenean soldado zarenean gauza gutxi prestatu behar dira, baina kantinera izan da gauza pilo bat, pentsatzen una, baina askoz gauza gehiago prestatu behar dira. Baina bueno, hori, antelazio pilo batekin, baina oso pozik. Prestatu behar dira, azkenen soineko guztik, zapata guztik, 28ako, 30ko trajea ere. Eta bastante ondo egia esan, pioa lagundu gaituzte kantinera guztiak. Egon dira gurekin gainean, esan ez behar degun, onerosi ezak egun, eta bastante ondo. Familiaren laguntza eta lagunak opariak heltzen dira. Baina bueno, azkenean estresi gabe lasai eta azkenean jaia dena presago. Ginen kantinera guztiak elkarrekin, eraman ginuzten Orbaserri batera, probatzera, eta izan zen trajea jantzi, ispilan behiratu eta buf, bai ama, osea, azkenen sinisten duzu benetan. Baina bueno, politia, oso politia, denak trajeakin, inorrek ez baitu ikusi oraindik, oso polita. Denak oso pozik zen naiz, bueno, kuadriako lehenengoa, gazte xamarra oraindik, baina kuadriako lehenengoa, familian ere oso pozik, amani baino urduriagoa kaso, atxea oso pozik. Generalean hori ni bezala gogopila batekin eta edo zertarako laguntzeko prest. Hoi da guain dikan pixkat kolokan da hona, ze badakat jende asko inguruan, sei urte hauetan azkenan jende asko ibilean erekin Alardean, momentu berezi asko izan ditugu, eta azkenan denak eraman dituzu ondoan. Eta ez da erreixo, errekorrio da ez da inbesterako, baina bueno, ja bidean da. Aitatxo, aizpa, lagunak, denetik. Momentu bereziak, bueno, badaude pare bat. Landetxatikan Irunera etortzeko bidea goizean, izugarri gustatzen zaitze gaude konpainia bakarri, goiz. Oso politia da jendea txaloka eukitza inguruan, baina bueno, goizeko lasaitasun hori oso politia da. Eta gero, bueno, txaldeko emozioare bai oso polita da. Ez bakarrika lehenagozia, baizik eta lehenagotikan etortzen den emozio guztia. Azkenean hori eguna bukatzea joa eta zu pozpozik. Bai, aurten Alardeak 18 urte, ja, badira urteak, hori general berria, konpainia berria, bueno, gauza berri pilo bat, pixkanaka azten goaz, eta oso pozik, ikusiko dugu. 30erako desioa, enuke jakingo, festa bat dela azkenean, denauk festa bezala bizi ezagun, espero dut. Munduko lasaita esan duztiak egin da, ondo hasi eta ondo bukatzea eguna, eta bixen.